Pesados politikakin beti hauteskundeak. Hostia, gabarra, bueno, fuera. Pesados, berdina. No, ez dirten biharro TikTok pixkat. Gaur pintxo bo dejando dau. Bueno, gaur bodegoian gare eta gartik etaratako pintxoak probauko eta hori. Itxura era. Hacemos garen. Amarla. Bergarakoa naiz eta klaro plato botatzen dela ari. Bergarakoa naiz eta bai, igandetan hemen afaltzatzen. Bergarakoa naiz eta bai, arranan pasatu datzaldo zua. Ni bergarakoa naiz, eta noski bi ordu baino gehiago noiala aparkau naizan. Bueno, banoia, Hostia, kaliandere. Venga. Ni papi hotela pentsatzen badabe jaiauke. Suerte etara bihotnik ontxe trauak honetaren dako. Ze, inok ez da baterako traguak? Jai dauke. Tuken hila etara da, onda. Errantxi bai txakurka. Ez da utragoa pago bat aldo zuan. Ni enoi adres pagatzera. Zenbat palko de gratis zenbatetan ibilizaren iratzetik eta zenbatetan